Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Mendeak joan, mendeak etorri, urarekin lotutako baliabide eta ingurune naturalak aprobetxatu ditu gizakiak balio handiko ondare ondasunak sortzeko, kulturaren, ingurumenaren, paisaiaren, gizartearen eta ekonomiaren ikuspegitik. Izugarria da beraz, urarekin lotutako ondarea. Kontaezinak dira harekin lotutako objektuak, bai eta ura baliabide duten zereginetan lan egin duten eta lan egiten duten pertsonek ohoratutako lanbideak ere. Tamalez, iraganeko tradizio eta kultura ederren memoria gotorleku edo gure adinekoen oroimenean baino ez diraute bizirik aintzinako lanbide horietako batzuk. Ur ondarea atalarekin, Euskal Herriaren kulturari lotutako ur ondarea balioetsi nahi dugu. Eta horrez gain, Bilboko zirgariei buruzko podcast honekin emakume batzuen irudia goraipatu nahi dugu. Haien kemenak, indarrak eta bizitzeko alaitasunak balio kalkula ezineko ondasun inmaterial bihurtzen baititu egungo eta etorkizuneko belaunaldientzat. Ezagutu gure historia, Bilboko zirgarien eskutik. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta, ur ondarea. Behar bezala babestu, defendatu eta tratatu behar dugun ondarea da ura. Guztion ondarea. Ur ondarea, guztiona eta guztiontzat. Hemeretzigarren mendean, Bilboko portua hiribilduaren bihotzera sartzeko gunea zen. Bai eta estatu osoko merkataritza gunerik garrantzitsuenetako bat ere. Makina bat merkantzia sartzen ziren bertatik, Bizkaiko hiriburuari boterea eta ospea eman zion burdinaren merkataritzarekin lotutakoak bereziki. Salgaiak garraiatzen zituzten nabeek oztopo handi bat zuten ordea, Olabeaga parean. Hondarra pilatzen zenan eta nabe handiak ezin ziren Bilboko erdigunera iritsi. Horren ondorioz, gabarretan deskargatu behar zituzten materialak itsasertzetatik tiraka, ibaian gora eramateko. Hirien edo gizonen lantzat hartzen zen lanura, indar fisiko handia eskatzen baitzuen. Garai hartan baina, zamalanetarako animaliak izugarri garestiak ziren, eta gizonak berriz, gutxi, gerra karlisten ondorioz. Orduan hasi ziren garai hartako armadoreak gizartean aintzatespenik ez zuen lan horretarako emakumeak erabiltzen, oso lan baldintza txarretan erabili ere. Lanaldi luzeetan, salgaiz betetako gabarrak garraiatzen eta arrastatzen zituzten zirgariek itsasadarrean zehar. Bi edo lau emakumeko kuadrilatan egiten zuten, zirga deitzen zen soka baten eta beren indar fisikoaren laguntzaz. Ahozko tradizioaren arabera, klase baxu, gogor eta adoretsuenetako emakume langileen leinua zen haiena, eta ez zuten beste aukerarik aurkitu familiak aurrera ateratzeko. Beharragatik lan gogor hori egiten zutenek eguneroko jana ordaintzeko apenas ematen zuen soldata baten truke egin behar izaten zuten, eta ganapan edo kordelneskak deitzen zieten mespretsuz. Hala, beren lanagatik errespetatu beharrean, esplotatu ez ezik, estigmatizatu eta humilatu ere egin zituzten zirgariak. Garai haietako kronikek adierazten zutenez, zirgarien lan baldintzek berdin lotsatzen zituzten bertakoak eta kanpokoak. 1881 lan hori debekatzeko aldarria egin zuen hiriko merkatarien adierazpen organo zen Notiziario Bilbaíno egunkariak. Zirgariek lanean jarraitu zuten ordea, 19. mendearen amaierara arte, lurrunez bultzatutako nabeen erabilera zabaldu eta itsasadarra birmoldatu zuten arte. Birmoldatze horri esker, itsasontziek itsasadarretik nabigatzea eragozten zuten hondarbankuak desagerrarazi ahal izan ziren. Baldintza kaskarrak edukitzeaz gainera, arriskutsua ere bazen zirgarien lana. 1879ko martxoaren 14 Capítulo de brutalidades,
Basakeriak izenburuarekin argitaratu zuen Notiziario Bilbaíno egunkariak zirgari batek jasandako itxuraz istripu handia. Are handiagoa zen kazetariaren haserrea, emakumeari errementari batek eta gabarrari batek lagundu ziotelako, nagusiek axolagabekeriaz jokatu zutelakoan. Gertaera hura, inspirazio iturri izan zen zirgariak izeneko antzezlan baterako, film ere bihurtu zen gero. Antzezlan eta filmetarako ez ezik, Pikara magazinen argitaratutako Susana Martinen atzo komikirako ere izan da inspirazio iturri zirgarien bizimodua. Salgaiak gabarretatik herrira eramaten zituzten emakume zirgarien eta zamaketarien lan baldintza eskasak erakusten dira bertan. Pizkanaka, Bilboko portuan oinarrizko engranajetzat hartu ziren zirgariak, baina askoz gehiago zirela erakutsi zuten haiek. Ausartak ziren, estereotipoak hautsi zituzten, eta hutsaren truke arriskatu zuten larruazala ahalegin penagarriak eginez. Ondare hark bizirik dira oraindik, beste langile anonimo batzuenak bezala, sarekile, bakaia oketari, zamaketari edo zoinkarienak besteak beste. Uraren Euskal Agentziaren tantak podcastean, Euskal emakume guztiak omendu nahi ditugu. Beren ereduarekin eta ahaleginarekin, Euskal Herriaren eta uraren arteko loturan egun duten eta izan duten rola aintzat hartzeko. Euskal Herriko ur ondarea ohoratzeaz gain, uretako pertsonaiez, euskal hidronimiaz, kulturaren eta uraren arteko loturaz, Euskadiko ur bideskez eta topikoez hitz egiten dugu uraren tantak podcastean. Gure uragentzia.euskadi.eus weborriko podcast atalean aurkituko gaituzu.